Caraberri Televisión presenta. Zer da hau? Hau zaldia da, Non bizi da? baserrean bizi da. Nolakoa da? Marroia eta aldia da. Zer da hau? Hau bella da. Non bizi da? Baserrian bizi da. Nolakoa da? Txuria eta beltza da. Zer da hau? Hau artoa da. Non bizi da? Baserrian bizi da. Nolakoa da? Marroia ertaina eta lasaia da. Zer da hau? Hau txerria da. Non bizi da? Baserrian bizi da. Zer da hau? Hau argia da. Non bizi da? Baserrian bizi da. Zer da hau? Hau txakurra da. Non bizi da? Etxean bizi da. Nolakoa da? Txikia eta beltza da. Zer da hau? Hau elefantea da. Nolakoa da? Gris eta hundia da. Zein animali da hau? Hau errinozeroa da. Nolakoa da? Grisa da eta hundia da. Zer da hau? Hau tigrea da. Non bizi da? Oilanean bizi da. Zer da hau? Hau totoka da. Zer da hau? Hau lehoia da. Zer da hau? Hau zebra da. Non bizi da? Zabadan bizi da. Zer da hau? Hau hauntza da. Zer da hau? Jirafa da. Non bizi da? Zabadan bizi da. Zer da hau? Hau dinosaurio da. Zer da hau? Hau altza da. Bere terrer aigu bortala, utzuliren izberala. Amainda zutatorra, mentura sekulakoa,